Bueno, orain argazkiekin lan egingo dugu. Lehenengo komentatu nahi dizuet, ingelesa asko jakin beharrik ez dagoela, nik ez dut ideiarik ere eta intuizioz atera daitezkean bai gauza. Kontutan izan gure blogean argazkiak sartzeko aukera badagoela, baina kontu zibili behar dugu tamainarekin. Zeren eta handiegia aukeratzen bani badugu, desitxuratu egingo liguke gure bloga. Bueno, guk aukeratu dugu Flick. Bueno, munduan dagoen almazenik handien argazki, pilatuta milioika eta milioika daude. Kontutan izan Flick Yahoorekin lotuta dagoela. Horrek esan nahi du, nahita nahi ez, Yahoon kontu bat egin berdezutela. Flicken kontu bat, baina lehenago Yahoon egin berdezute kontu bat, korreo elektroniko bat. Denbora pixka bat beharko dezute. Eta gero Flicken. Bueno, Flicken hau da nere argazkitxo batzuk dira. Horretarako, igotzen dituzu argazkiak eta ikus dezagun argazkia. Bueno, zuek argazki bat ikusten dezutenean bi aukera izaten dezute Flicken sartzen zeratenean. Bat, hemengo hau ikus dezakezue eta hor klikatu ezkero tamaina desberdineko argazkiak jaisteko aukera dago. Baina ezingo dezute ez editatu eta horrelako gauzarik zuen argazkiak ez baldin badira. Garrantzitsua da esatea ere, bi aukera daudela. Zuk argazkia sartzen dituzunean, uz dizakezu mundu guztiak ikusteko, Creative Commons izena du, edo bestela pribatu. Pribatu baldin badira ez dizu jaisten utziko. Bueno, orduan, joan gaitezen argazki honekin zer egin dezakegun, compartir story ematen diogu, tomar HTML, eta betikoa, kopiatzen dugu hau, gure blogera joan kopiatu, eskuinekoarekin, beti bezala, joango gara gure blogera, eta hemen, argazkia, Flick argazkiak. Hemen argazkia, zerbait jartzeagatik, eta pegatzen dugu kodea. Horretarako hemen, kategoria berria argazkia sortuta daukat lehendikan, aukeratzen dut, tagak. Hemen jarriko dut ere argazkiak, eta argitaraturi emango digu. Eta ikus dezagun gure blogean nola argazki hori ikus dezakegun. Hemen txe daukazue, argazkia hemen txe dago. Orain egingo duguna da, argazki talde batekin lan egingo dugu. Hau da, zuk argazki mordoxka bat bidali dezunean ja, hemen adibidez, karpetak egin ditzakezu. Orduan, hemen dauzkagu 13 argazki, ezta? Eta 13 horiekin presentazio bat, diapositiba presentazio bat egiten digu. Besterik gabe, berak sortzen du. Orduan, guk hau konpartituko dugu. Konpartirri ematen diogu, kopiar en el portapapeles, eta betiko egingo dugu. Goaz gure blogea kudeatzera, hemen argazki diapoak jarriko dugu, Flick diapoak, Flick jarriko dugu, eta pegatu ingo dugu. Kategoria argazkietan sartuko dugu, hemen ere argazkiak, eta argitaratu ingo dugu. Ikus dezagun nola geratu den. Ikusten dezutenez, hemen txe daukagu, eta kontutan izan, haunditu dezakegula, ematen diogu, eta haundian ere ikus dezakegula oso itxuroso geratzen da. Zuek bidalitako argazkira itzuliko gera, ni bidalitakora, eta editatu ingo dugu. Hau, edo zeinek ezin du egin, guk bakarrik egin dezakegu, geurea delako. Orduan, joaten gera, berak eskaintzen digun Picnic izeneko programatxo batera. Eta ikusten dezutenez, hemen, argazkia editatu dezakegu, korregitu, buelta eman, moztu eta birritxuratu, tamaina aldatu, esposizio aldatu, argi gehiagorekin gutxi garen koloreak, enfokatu, desenfokatu, begi gorriak, ikusten dezutenez, editatzeko aukera ere ematen digu.